Abia puntua Orbaizetako ola zaharra da. Elmuga, Aezkoako eta Garaziko bailarek erabiltzen dituzten herri larreak. Arpea inguruko zelai berdeek itxura naturala dute, baina inbasio bat ari da gertatzen. Brachypodium pinnatum izeneko belarra ezagunagoa da agian albitz belar edo alka belar izenarekin. Ez da arrotza, normalean larre osasuntxu batean beste 30 edo 40 espezierekin batera azten da, orekan. Baina hemen bakar-bakarrik dago. Espezie hau inbaditzaile bihurtu da. ¿Cómo podríamos definir el alka? Nola deitu behar diogu alkari, bertako inbaditzailea, egiten duena da behintzat inguruko espezieak kanporatzea. Eso es, hombre, la palabra invasora es una palabra un poco problemática. Arazoak eman litzake inbaditzaile hitza erabiltzeak. Inbasioa kanpotik, inguru desberdinetik datozen espeziekin lotu izan da. Baina orain ikusten ari dena da, eta ikerketa eta argitalpen geroz eta gehiago dago horri buruz gainera, badirela bertako espezieak, ohituretan edo kliman eman den aldaketa baten ondorioz, berea duten ingurunean inbaditzaile bihurtzen direnak. En su ambiente propio pueden llegar a convertirse en especies invasoras. Rosa Maria Canals irakaslearen taldeak egoera bitxi honekin egin zuen topo, Aezkoako bailarako larren antolaketa plana egiten ari zenean. Lau urte eman dituzte alka belarra inbaditzaile bihurtu duen aldaketaren bila, eta bidean, alkaren azgain, beste arazo bat aurkitu dute. Sasia otea eta sastraka ugaritzearen ondorioz datorren larreen endekatzea. Bien artean erlazio zuzena dago, eta lotzen dituen elementua sua da. Inguru hau duela hiru hilabete errazuten, beste erabateko inbasioari aurre egiteko. Oteak laster jaten ditu gutxi erabiltzen diren larreak, eta Pirinioen zati honetan beti egin izan den bezala, sua da baliabiderik errazena. Ohitura bat da, beti egin izan dena, eta egiten jarraitzen dena, baina kontua da larreen erabilerak aldatu egin direla. Eta funtzionatzen du? Hori behar dut laguntza bat, kabala sartu edo bortxatu sartzea leku hortara, bestena zikintzen da berealese. Patxi Zabaltzak ganadu zalea da, eta larreak nola galdu diren ikusi du. Baina ez da, Aezkoako arazoa bakarrik, Europa osoan ari da gertatzen. Ganadu gutxiago, abeltzaintza intentsiboa, animalia belar jaleen dibertsifikazio geroz eta urriagoa, artzainak desagertzea, faktore hauen guztien ondorioa da larre batzuk gainustiatuta egotea, eta beste batzuk berriz utzita eta oteak janda. Hemen izan da ardia lehenago eta bazen asko hartzai, eta egoten zen leku honetan, eta horren bazen otea gutxiago. Aldaketa, kabalaren aldaketa, eta jaten du beste tokian, eta hori zikintzen da. Zikintzen da. Eta bi urtez egoten da hola, eta zikintzen da gehiago, eta horrean ezin dela sartu barrura. Oteari aurre egiteko modurik erraz eta merkeena da sua. Erre eta gero ganadua ibili da hemen. Behiek erretako otea zapaldu dute, berriz ere aztea eragotziz. Eta bertan eutxiz, presio neurri gisa, ganaduak otearen udaberriko kimu bigunak ere jango ditu. Baina ganaduzaleek ez dute ganaduak gosez izan nahi, eta gutxik egiten dute hau. Hala, otea berriz ere zabalduko da, eta zelaia erre egin beharko da atzera. Suak, sastrakak erretzeaz gain, zorua ongarritu ere egiten du, materia organikoa mineralizatuz. Lagin hauetan hori neurtuko da, nola aldatzen den lurraren konposaketa kimiko eta mikrobiologikoa. Suaren ondoren, fosforo, potasio eta nitrogeno maila igo egiten da. Nitrogenoa da, hain zuzen, landareen elikagairik nagusienetakoa.
Azaldegiko gainetan dauden itxitura hauetan, esperimentuak egiten ari dira ikertzaileak. Erretzeak larreetan duen eragina ari dira neurtzen. Horretarako, egoera ezberdinen kombinazioekin jokatu dute. Erre eta gero, ganaduak bazkatutako zelaiak, bazkatu gabekoak, erregabeko guneak. Aztertzen dute adibidez landarediaren bilakaera. Aquí tenemos una parcela que ha sido quemada. Lur sail hau erre egin genuen. Kasu honetan, erre eta gero ganadua ibili zen, eta horrek duen eraginkortasuna neurtu nahi dugu. Konparatuz, itxitura barruan geratu denarekin. Barruan ez da ganadurik ibili, eta ikusi nahi dugu zer den hobea otea berriz ez irteteko. Neurtzen duguna da, karratu honetan, ulex edo otearen estaldura portzentaia eta gainerako espeziena. Zestuka rubra 15%. Ideia bat, bai estatzen ari gara urte hauetako ikerketa lanekin, eta da, erretzea ekintza puntuala dela aireko landaretza kentzeko. Baina gero atzetik, ganaduak soiltze lan bat egiten ezpadu, soiltze biologiko deitzen zaiona, eta ekintza jarraitua ezpada, atzera ere etorriko dela otea. Ikerketak baieztatu egin du azkenean modu zientifikoan, Patxi eta beste ganaduzale askok susmatzen zutena. Larreen ustiaketan izan diren aldaketek eragin dutela paisaia berria. De haber un pastor, un hartzainak, zaldizainak edo behizainak zeuden garai batean, ganadua zaindu eta larre batetik bestera eramaten zutenak, bazkarik onenaren bila eta larreak ongi bazkatzeko, probesteko. Gaur ganadua jaitsi eginda, bere kabuz nahi duen lekura doa, eta hortik dator otea eta sasia zabaltzea, alka... Sua kongarritutako lurrean bereziki gora egiten duen elikagaia amonioa da, glizina edo nitratoarekin batera, guztiak konposatu nitrogenodunak. Saiakera honetan jakina idutena da, ea alkarentzat abantaila den testu inguru berria. Jakina da, erreketen ondoren ugari dagoen amonioa, zein espeziek baliatzen duen hobeto. Tenemos una serie de soluciones en las que tenemos soluzio hauetan hiru elikagai ditugu. Nitrogenoa amonio eran, nitrato eran eta glizina eran. Hiruen dosi berdinak erabiliko ditugu, baina kasu honetan amonioa isotopikoki markatu dugu eta nitratoa eta glizina ez. No lo está ni el nitrato ni la glicina. Lurrean modu homogeneoan injektatu eta 48 ordu pasatakoan sustrai naiz hostoak moztu eta aztertuko dituzte, nola xurgatu duen ikusteko. Kasu honetan, festuka rubra izeneko graminio baten ahalmena ari dira neurtzen, zelaietan asko irteten den beste espezie bat. Ante un suelo recién quemado, erretako lurzorua, landarerik gabeko ingurune hori, espezie berriak zabaltzeko aukeraz betetako leio bat da. Eta baten batek amonio hori hobeto probesten badu, abantaila emango dio. Erantzuna zelai hauek dute. Bai, alkak edo albitz belarrak abantaila du erretzen ondoren gelditzen den egoeran. Amonioa hobeto xurgatzen duen espeziea baita. Baina zabalkundea ez du arrazoi horrek bakarrik azaltzen. Hazi eta gero bertan irauteko errizoma indartsuak ditu. Haietan gordetzen ditu elikagaiak eta udaberrian inor baino azkarrago jaiotzen da. Hasieran biguna da eta ganaduak jaten du, hozka egindako punta hauek lekuko. Baina gero gogortu eta lehortu egiten da berehala. Empieza a hacer calor y eso en dos días ya otie seco. Hori guztia dago paisaia honen atzean. Nola eragotzi albitza edo alka zabaltzea? Ikerketa lanak eman ditu pista batzuk. Ganadua goiz sartu eta biguna dagoenean presioa eginezkero, aurre egitea badago. Bestetik, otearen arazoa konpontzeko ikertzaileak ari dira dagoeneko saiakerak egiten. Al final también en lugares humanizados. Azkenean lortu nahi dena paisaia humanizatu bat da. Basoak, larreak eta abar kombinatuko dituena.
pues al final también es un seguro, ¿no? Hori zuten aurkako aseguru bat da, biomasa erregaiaren kontrola. Eta hori ez da ahaztu behar, bizi dugun aldaketa klimatikoaren eskenatokian. Como el que estamos ahora, no tenemos que olvidar, ¿no? Bidea, erreketak eta atzetik garai bateko artzaintzak egiten zituen ekintzak berreskuratzea izan daiteke. Jokoan, ez dago bakarrik larre osasuntsuak lortzea.